Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batekin. Oraingo honetan, gure smartphoneko atazen administratzailearen funtzioa nola erabili erakutsiko dizuegu. Gure gailuan irekita ditugun aplikazio guztiak ixteko ahalmena du botoi honek. Hori eginez, gailuari etekin handiagoa ateratzen lortuko dugu. Aplikazioak ixteko, lehenik eta behin, atazako botoian zapaldu. Askotan pare bat segundutan zapalduta lortuko dugu zabalik ditugun aplikazioak ikusi ahal izatea. Aplikazioak kentzeko, behatzarekin kendu nahi dugun aplikazioan zapaldu eta eraman pantailako beste aldera. Beste aukera bat ixari ematea da. Eta aplikazio guztiak kendu nahi baituzu, beheko botoian sakatuz lortuko duzu. Gure gailuko espazioa zein den konprobatu ahal izateko, ezarpenen atalean memoria aukeran sakatu. Zenbat espazio libre eta zenbat espazio okupatuta daukagun ikusiko dugu. Gogoratu aplikazio bat kendu ahal izateko, ezarpenen botoian aplikazioak aukera dagoela. Desinstalatzeko aplikazio bat, kendu nahi dugun aplikazioan sakatu eta ondoren desinstalatu aukeran. Badaude aplikazio batzuk ezinbestekoak direnak gailuaren funtzionamendurako. Beraz, zenbait kasutan desinstalatzeko aukera ez da egongo. Azkenik, zuen smartphone edo tabletak zenbat memoria erabiltzen ari den jakin nahi baduzue, ezarpenen atalean, memoria izeneko atalean, konprobatzeko aukera daukazue. Beno, hauxe izan da guztia gure partetik. Espero dugu bideoa gustoko izatea. Gero arte!